kanpainak planteatzen ditugunean bi eskaintzak bereizten ditugu nagusiki. Alde batetik uretako eskaintza, ur jarduerak, eta aretoko jarduerak. Batzuetan ikusi ditzakegu umeen presentzia handiagoa dela uretako jardueretan, eta bestean batez ere helduei zuzendutako jarduerak dira. Lehenengo maila adibidez zapaburu daukagu, eta azkeneko maila izurde daukagu. Beraz, hor tartean ikusi ditzakegun animali ezberdinak, segun eta ze trebeak dian uretan ere, gero eta bere habilidadeak eta garatzen juten dira umeak ere. Helduei zuzendutakoak, horiek zabalagoak izaten dira, bai pilates, spinning, ezagunak diren horiek. Eta gero, 75-tik aurrerakako jendeari zuzendutakoa ere badakagu, mantentze gimnasiak, uretako mantentze gimnasiak, eta halakoak baitugu ere. Hurrengo urtean izango ditugu alde batetik fisikoki ondo dabiltzan jende horri zuzendutako jarduera batzuk, esekidurako entrenamendua, terrekiz eta ezagutzen den bezala. Adineko jendeai zuzendutako programa bat berri ezarri nahi duguna da tipitapa programa, eta honetan nahi dugu ostiralero, hiriko zenbait lekuetatik eta dohaineko den jarduera baten bitartez 75-tik aurrerakako adina duen jendea paseoak egin, halako zenbait oharrak eman, osasunen inguruan, estiramenduak, eta pixka bat ez ditu kirol munduaren inguruan. Kirol txartelak abantaila ugari ditu, hasiera batetik ahalbidetzen dizulako aipatu ditugun 14 instalazio hauetan sartzeko aukera, eta horretan aurkitu ditzakezun bai gimnasioak, baita igerilekuak ere erabiltzeko aukera, eta bertan dauden profesionalak aprobetxatu, ezta. Larun batetan ere badakagu abonatuen ordua deitzen diogun beste jarduera bat, eta horretan normalean larun batero eta instalazio ezberdinetan dohainik diren jarduera batzuk, ezberdin batzuk planteatzen ditugu. Hortaz, jendeak ezagutu ditzake berriak diren jarduerak.